Elgoibartik abiatuko gara, Asierrek eta Anek Lizagasar aurkeztuko baitigute. Duela 2 urte eskaz, sortutako enpresa honen funtsa sagarrak eta sagarkiak dira. Egurretik eratorritako erregaien erabilera areagotzeko, Baskegurrek egindako eskaeraren berri emango dizuegu jarraian. Malagizona garagardo lantegi txiki bat da, eta pixkanaka bere merkatua zabaltzen ari da. Bertoko produktuen alde egiten du eta artisau garagardo mota asko ditu. Ordizian amaituko dugu, 2 urteren ostean Artzain eguna egin baitzuten berriro. Ekitaldi nagusia Idiazabal Gazta Berriaren mozketa ofiziala izan zen. Asier Lizarraldek eta Ane Muninek Lizagasarren hartu gaituzte Elgoibarko San Roke auzoan. Biak baserrikoak dira eta profesionalki lehen sektorean inoiz aritu ez baziren ere beti gozatu dute baratzeko lanaz eta aberez. Asierrek familiarentzako eta lagunentzako sagardoa egiten zuen baserriko sagarrekin. Ane eta Asier proiektuari forma ematen aritu ziren 2019an Lizagasar martxan jarri zuten arte 6 hektareako lursaila eta 125 metro kuadroko biltegia. Gaztenekek eta Gipuzkoako Foru Aldundiak lagundu zieten. Sagarrekin egiten dute lan hainbat produktu egiteko, tartean sagardoa noski, baina ez da ohiko sagardotegi bat, sagartokia deitzen diote. Da sagarrakin esperimentatzeko gune bat. Eta gure helburu nagusixena da, sagar hortatikan aldan produktu gehienetaratzia, sagarra oinarri hartuta sagardua, zumua, mermelada eta beste hainbat produktu. Aurrera begira etorkizun batean, hemen itxeko asmoa dakagu bodega bat, azpixan, pixka Riojako filosofia horren antzeko zerbait, eta bodega horren gainean jungo da eraldaketa zentro bat, erabiliko dugula sagarra eraldatzeko produktuetan. Eta gero sagarduan kupelak eta bertara eramango genituzke. Sagastiak dituzte hainbat udalerritan, eta bereak, landatu berriak, 3 hektarea terdi dira. Bertako 15 bat sagarrondo barietaterekin egiten dute lan. Momentu honetan Lizagasar sagartokixan 6 hektarea daude, 6 hektarea horietatik 3,5 hektarea sagastixa dira, eta 15 variedade ditugu, bertako 15 variedade. Variedade horietako batzuk dira, txalaka, goikoetxe eta errezila adibidez. Eta gero, hemendikan kanpo beste sagasti batzutan ere ibiltzen gara herriko aldameneko herrixetakuetan, eta bertan ere bertako sagastixekin ibiltzen gara. Ane eta Asier sagastian paseatzen ari dira, ardatz bikoitzeko landaketa sistema dute bertan. Horri esker, fruitua ematen hasten denean, fruta harresi bat osatuko du, eta horrek lanak mekanizatzea erraztuko du. Ikastaro askotan hartzen dute parte, eta Zubitako Foru Etxaldeko Aitor Etxehandiaren aholkularitza dute. Sartu dugu 3 hektarea terdixan, doble egian 2150 landara. Jarri ditugu 60 kaletan, eta lortzen nahi gerana da, lehenengo urtean, moztu gendun zuhaitza. Hemen korte bat, eta eskiogu bi adar. Bi adar honekin lortzen dugu, muro frutala dana betetzia, metro kuadraua. Urrengo futurora, traktorakin, poda ingo gendun dana, makiniakin. Orduan, sagarra, beti adar sarretan urtengo zegu, sagarra, hemen sagarra. Orduan, ja, lortzen duguna da, kezea dana makinablia. Sagarrondoen lehen loraldia hasi da. Naturak bere bidea darama, baina frutazainen eskua funtsezkoa da uzta on bat lortzeko. Neguan eukidogun lana izan da 2150 landara honek formazioa ematia, eta indoguna da forma honekin, gero jungera lotzen adarrak eta gero hemen podatzen. 40 zentimetro, gero hemen ez dakagu, baina 30 podatzen jungera formia ematen sagastixari.
Da gero, udan, eukiko dugu lana, izango da, belarra mostia, baina ez dugu belarra 3 hektarea terdixan dana osorik amosten. Itzen dugu alterno, ditugu 60 fila, eta 60 filatikan itzen dugu alternatzen jun. Hori zeba itzen dugu, dana ekologikoa nahi geranez lanian, itzen duguna da, mantangorri xeri, insekto benefiziosueri, hotel bat moduan laga, belarrez beteta. Eta hor lortzen dugu, tipo kompensatzia la biodiversidadia, orduan itzen da, sagastixare bai gustora dau eta plagizida gutxio bota biadia. Etxalde ekologikoa izateko urratsak eman dituzte, hurrengo urtean agiria lortzea espero dute. Baina Lizagasar etxalde ekologikoa baino askoz gehiago da. Jasangarritasun kontzeptuak sare elektrikora konektatuta ez egotea barne hartzen du. Beraz, energia lortzeko eguzki plakak erabiltzen dituzte. Botatzen dugu plagizida bat sagastira, eta sagasti hori plagizidaz bete, eta jausten bada bai ostruan gelditzuko da, eta gelditzuko zaigu produktu hori hemen ostruetan. Orduan, intentatzen gauz, ekologia aldetikan plagizida zero, eta lortzen dugu produktu bat oso kalidade ona eukitzia. Eta guri ere gustau itxe zaigu guk jatia, orduan zeba ez guk jaten duguna lortu kalidade baten, eta jakin ez dakala el dosis mínimo de tipo txarra o kimikoa o hori. Arbolatik erori berriak diren sagarrekin prestatzen dute sagardoa, uste baitute sagarren heltze punturik onena hori dela. Horrek esan nahi du sagasti bakoitzetik askotan igaro behar izaten dutela sagar erori berriak biltzeko. Botilaratu ondoren, sagardoa 6 hilabetez jaulkitzen edukitzea gustatzen zaie ardo ondua balitz bezala. Lehen urtean 7.000 litro sagardo ekoitzi zituzten eta bigarrenean 14.000. Gehienez, 40.000 litro sagardo ekoitziko dituztela kalkulatu dute. Sagardo honek ikusten duguna da koloria garbixia dakala, azukria badakala, eta noiz aprobatzen dugunean gusto ona dakanean enboteia hau itzen dugu enboteiatzegu ilargi hilberan, eta geroz gustatzen zaigu 6 hilabete reposuan egotia. Orain hilabete batera saltzen dugu, ez dakagulako estoka, baina gustako zaigun ardo baten moduan jokatzia. Tipo 6 hilabete ardo bat kriantza moduan izatea. Orduan bere personalitatea, bere fermentazioa boteian ingo zuen, reposuan. Botila bakoitzak bere deposituaren zenbakia darama etiketan. Horrela, bezeroak dastaketetan gehien gustatu zaion sagardoa eskatzen du. Botila honek daka bere personalitatea. Ikusi leike da batekin, noiz enboteiauta dauan, eta klientiak esaten digu, probatzen dugu bat botella, 2. botella o 3. botella, eta esaten dugu, gustau zait 3. botella, alde guzu ekarri 3. botella hori dastatzeko, o probatzeko, erosteko bai. Lizagasarren beste produktu bat sagar zukua da, hori ere ohi espezala egiten dute. Lizagasarreko beste produktuetako bada sagar zukua, itzen duguna da sagar garbitzu prentsau eta hartzen dugun likidua hartzen dugu eta enboteiatzen dugu bere prozesu termiko horipe. Sartzen dugu boteian eta gero sartzen dugu labak industrial baten. Orduan, laba industrial horretan ematen digu 80 graduko tratamendua eta gero itxitzen dugu. Ikusi dugu beste establezimentu batzuk itzen dutela hartu prentsau eta gero serpentin batetikan 80 gradutara eta boteian 80 gradutan momentuan sartu. Orduan, guri gustatzen zaiguna da sartu prentsatikan boteiara eta filtrauta. Orduan, lortzen duguna da
zumo argi bat. Sagardoaz eta zukuaz gain, marmelada, purea, sagargozoa eta ozpina egiten dituzte. Lizagasar sagartokian, sagarra balioan jartzen dute eta ideia asko garatzen ari dira Asier eta Ane. Bikote gazte honek ilusio guztia jarri du proiektu interesgarri honetan. Baskegurrek Euskadiko basogintza eta zurgintza ordezkatzen duen elkarte profesionalak egurretik eratorritako erregaien aldeko apustua egin du. Erregai berriztagarriak dira, tokiko enplegua sortzen dute eta klima aldaketaren aurrean neutralak dira. Euskadin zurezko erregaiak dira jada energia berriztagarri nagusia, baina ekoizpena nabarmen handitzeko aukera daukagu, petrolioarekiko eta bereziki gasarekiko dugun mendekotasun handia gainditze aldera. Biomasaren prezioak ere gora egin du inflazio orokorraren ondorioz, baina gasa edo berokuntza gasolioa baino aukera asko zerrentagarriagoa da, petrolioaren prezioak izan dituen igoera esponentzial handiekin alderatuta. Biotermiak lantegia Baskegurreko bazkidea da, eta esperientzia handia du ingeniaritza, instalakuntza, mantentze lan eta biomasa sistemetan eta hornikuntza zerbitzuetan. Sistema horietako asko dagoeneko martxan daude kiroldegietan edo ikastetxeetan. Auzoi zerbitzu osoa ematen dieten berosareak ere dezente edatu dira, berogailuaren fakturan aurrezpen esanguratsuak dituztelako. Malagizona Oiartzungo garagardo lantegia da 2014an sortua. Artisau garagardo asko egiten dituzte eta 20 erreferentzia baino gehiago dauzkate estokean. Garagardo bereziekin esperimentatzen dute, baina horietako 8 beti daude eskura, botilan zein opelean. Adibidez, badute garagardo misto bat, garagardo muztioarekin eta txakolinarekin egina. Landerrek, Helenak, Manuk eta Rubenek geldialdi bat egin dute eguneroko lanean. Landerrek, enpresako komertzialak aurkeztu digu lantegia. Eta kontatu digunez, garagardo lantegiaren izenak omenaldia egiten die Islandiako euskal balezaleei. Azkenean, Malagizona hasten da dela denbora asko, eta azkenean Malagizona hizkuntzatik arrantzaleen nola Islandia joaten zian baleen arrantza formatua, azkenean hor islandesa eta euskera nasketa, hizkuntzen nasketa azaldu zen eta pidgin deitzen zen. Orduan, nasketa hoi historian zehar azaldu zen esaldia beforju Malagizuna. Dela, tu eres un hombre malo. Eta hortikan hartu zenun Malagizonako esaldiai. Dauzkagu bi linea, dela linea basika eta craft. Dela pixkat publiko espezialetuen batzuk nahi duten desberdintasun hori bilatzea. Garagardo lantegi txikia izan arren, Malagizonak 9 lanpostu ditu hemen eta beste 8 Gros auzoko establezimenduan. Helena, sare sozialez arduratzen da besteak beste. Nire lana proiektu partikularrak kudeatzea da. Adibidez, webgunea, online denda eta informatizazioari dagokion guztia garatu behar ditut. Bestalde, taberna bat ere badugu Grosen, eta tabernan 2 sektoreen arteko komunikazioa arduratzen naiz. Denok elkarrekin aurrera egin dezagun. Topaketa txiki honetarako aukeratu duen garagardoa aurkeztu digu Helenak. Niri Apache garagardoa egokitu zait. Erraz edaten da, zapore mingotsa du eta fruta gustukoa da. Egia esan gehien gustatzen zaidan garagardoetako bat da. Malagizonako 3 maisu garagardogileetako batek, Manuk, hartzidura biltegietan egiten ari diren garagardoetako bat gastatu du. Garagardoa egiteko funtsezko osagaiak lupulua eta malta dira.
Malagizonan barietate ezberdinekin egiten dutelan eta gero eta gehiago erabiltzen dute Arabako ekoizle baten zereala. Garagardoaren 95% baino gehiago ura da. Beraz, lehengai garrantzitsua da garagardoaren prestaketan. Aiako harriko ura 60 edo 75 graduan berotzen da garagardo motaren arabera. Lantegia Oiartzunen dago, bertako ura oso garbia delako, mineralizazio maila oso basua du. Aiako harritik datorkigu zuzenean. Oso garrantzitsua da ur hori edukitzea, kalitate handiko garagardoak egiteko aukera ematen digu eta. Gainera, mineralizazio maila basua duenez, era guztietako garagardoak egin ditzakegu. Urari minerala gehitzea besterik ez dugu egin behar. Jarraian, ura berotu egin behar da, maltaren almidoia azukre bihurtzeko. Garagardo motaren arabera, 60 eta 75 gradu artean berotzen da. Beratzeko deposituan, ura zerealekin nahasten da. Deposituaren ondoan geratzen den zereal birrindua, hau da, patxa, inguruko abeltzainei ematen zaie abereentzako jateko gisa. Biltegi hau beragailua da. Lehenik eta behin garagar maltan asketa bat bota behar da segituan eo eta azkenik depositu honetan ur beroarekin nahastu dena. Bira egiten duten pala batzuekin nahasten da. Eta hemen, garagar maltaren almidoia azukre bihurtzen da. Temperaturaren eta malta motaren arabera, azukre desberdinak lortzen ditugu, hainbat garagardo mota prestatzeko. Garagardo batzuek graduazio altuagoa izatea nahi dugu, edo gorputz handiagoa izatea. Orduan, ordenagailu baten bidez, temperatura eta denbora finkatzen ditugu eta horrela lortzen dugu almidoitik azukre mota desberdinak ateratzea. Handel honetan egiten dugu egosketa, eta bi arrazoirengatik egosten dugu. Muztioa esterilizatzeko eta lupulua gehitzeko. Lupulua garagardoa babesteko erabiltzen da, eta horretarako egosi egin behar da. Gainera, lupuluak mingostasuna, zaporea eta aroma ematen dizkio garagardoari. Mingotsa edo oso garratza izan daiteke, zapore eta usain desberdinak izan ditzake. Hemen irakin egiten dugu eta lupulua garagardoari gehitzea lortzen dugu. Honaino muztioa da oraindik. Orain, garagardo motaren arabera 9 eta 14 gradu artean edo 17 eta 21 gradu artean hartzitu behar da. Muztioa leku aldatu ondoren, legamia gehitu behar zaio. Orain, azukretik 3 gauza lortuko ditugu. Alkola, karbono dioksidoa eta temperatura edo energia. Depositu hauetan temperatura kontrolatuta dago. Hartzidura zer temperaturatan egiten dugun, ezaugarri desberdinak lortuko ditugu. Legamia bera gradu batean edo gutxiagoan hartzitzen badut, emaitza desberdinak lortuko ditut. Hartzidura amaitu ondoren, temperatura jaitsiko dugu. Garagardoa modu naturalean argitu dadin. Eta listo, ontziratzeko prest dago. Handel honetako garagardoa ia prest dago botilaratzeko. Rubenek dasta bat egin du. Dasta dezagun egiten ari garen garagardo berria. Irtetear dago, ikusten duzuenez, urre kolorekoa da. Naiz eta oraindik pixka bat falta zaion guztiz egina egoteko. Oso garagardo freskoa da. Elkarlanean ari gara albaolarekin itsas festivalerako. Garagardo hau ez dugu urte osoan izaten, noizean behin egiten dugu. Horrela, zaporeekin eta aromekin esperimentatu dezakegu. Kasu honetan, IPA garagardoa da. Ingalaterrako garagardo tradizionala alegia. Eta lupulu jakin batzuk erabili ditugu fruta aromak lortzeko. Oso freskoa da, erraz edaten da, eta oso usaintsua da. Malagizonan, bezeroen eskariak, merkatuaren gustuak eta euren langileen gustuari erreparatzen diote garagardoak egiterakoan.
Garagardoa saldu behar dugu, noski. Eta horretarako jendeari gustatu behar zaio. Dena den merkatuak eskatzen duen garagardoa egitea ez da gure filosofia. Identitate propioa duen produktu bat egin nahi dugu. Euskadin oso garagardo onak daude, maila oso onekoak. Erraz edaten den garagardoaren aldeko apustua egin dugu. Eta bai egia da. Hor dago merkatuaren eta nortasunaren arteko dualtasuna. Urtean zehar, 30 edo 40 garagardo mota egiten ditugu. Eta denerako dago denbora. Esperimentatzea baita gehien gustatzen zaiguna. Gure lanaren alderdirik politenetako bat da. Ez dugu beti garagardo bera egin nahi. Zapore eta usain berriekin esperimentatu nahi dugu lupulu desberdinekin. Horrela jendeak gauza berriak deskubritu ahal izango ditu beti. 2014an Malagizona ireki zutenean, artisau eredu baten alde egin nahi zuten, prozesu tradizionalak errespetatuz, baina aldi berean teknologia erabiliz. Euskal Garagardo elkarteko kideak dira eta Euskadin gorakadoan sektore baten parte ere. Malagizonak merkaturatzen dituen garagardoak bere lanaz gozatzen duen pertsona talde batek eginak dira, pasio handiz. Orditziak eta herri honetako azoken zaleek gogoz espero zuten udaberriko azoka bereziaren itzulera. Pasko asteazken guztietan egiten da eta Ordiziako jaiegunik garrantzitsuenetakoa da. Eguraldiak lagundu espazuen ere, publiko eta bisitari asko etorri zen beti bezala. Asteazkeneko azokarako ere feria hau oso garrantzitsua da, eskualdeko eta Euskadiko herri guztietatik bisitari asko biltzen baititu Goierriko herri honetan. Oso importantea du guretzako. Jendia ibili, guk animatu iten geha. Jende gutxi biltzen bada, okerrago. Eta jende gaur, feri berezia da, jende badabil eta guk gustora. Jende ikusten dugunean, bakigu danak hobeto ibiliko garela, asko hobeto. Eta importantea guretzako. Merkadua mejoratzea danantzako hobea da. Kalitatezko tokiko produktuen alde egiten duten goi sukaldarientzat ere nahitaezko hitzordua da Roberto Ruiz Ika Txakolindegiko jatetxeko sukaldariak azaldu zigun bezala. La verdad que la realidad es esa, ¿no? Errealitatea hori da, normaltasuna berreskuratzen hasi gara. Eta gozamen hutsa da, lasaiago joaten gara eguneroko erosketak egitera. Ordiziako edo Tolosako azoketara etortzen gara. Eta oroar baserritarrengatik pozten gara, sektoreak behar dituen bezeroak eta salmentak berreskuratzen hasi direlako. Artzainei eskainitako egunean ezin ardilatzen erakusketarik falta. Garagartza plazan artzain asko bildu ziren ardiautak ikustera. Gabiriako Baztarrika gaztandegiak gaztak eta mamiak egiten hartu zuen parte ekitaldian, eta euren lan egiteko modua hurbildu zien herritarrei, askorentzat, aski ez ezaguna. Etorri gara arkumekin eta ariekin, eta hemen mamia egin dugu, eta gero gazta egingo dugu, eta eguraldik ez du asko laguntzen, baina zerbait polita irtetzen da. Hori garrantzitsua da, jakitea arditi datorrela esnea, eta ez denda batera jun eta hor tetrabik baten erosi daitekela eta gazta itekota, ez da? Eta mamia nolakoa dan erakustea baita jendeari. Carlos Ibarrondo ere hantxe izan zen, artzain eguneko aparteko azokan ohiko parte hartzailea baita. Bera eta bere taldearen maisutasunez, euriari aurre egin zion Euskolabeleko 40 arkume errebitartean. Esneko arkumea ardilatxetik lortzen den goi-mailako beste produktu bat da. Pintxoen irabazi guztiak Aspanogiri eman zizkioten Gipuzkoako haur onkologikoen guraso elkarteari alegia. 40 bilotze erretzen, Euskolabelduun bilotxak,
hiru urtien etorri barik egonaz pandemia dela eta ez da posik Ordizian egoten da azpimarratuko nuke, Ordiziako udaletxeak egiten da ben alegina, halako jai bat, baldintza hauetan antolatzeko. Gure aldizia eskasa da, baina hemen dana prest dago jendeak goza dezan. Bueno, Azpanogik lagunduko esku lantegi honetan, pintxoak berak antolatuko dauz, berak zerbiduko dauz, eta batzen dan diruaz zer egin eurak dakixe onduan. Euria izuen arren, goiza aurrera zijoan giro bikainean. Eta azkenik, Artzain egunean ikusminik handiena pizten duen ekitaldietako bat heldu zen. Ardiek herria zeharkatzeko ekitaldia, negua igarota trasumantzia simbolizatzen duena. Hurbilda beraz artzainek hainbeste irrikatzen duten unea, ganadua larre garaietara eramatea. Ekitaldi ofizialak udaletxean antolatu ziren, bertan herriko, aldundiko eta Eusko Jaurlaritzako ordezkari ugari bildu ziren. Amurrioko Luis de Lezama apaizari omenaldia egin zioten gizarteratzeko zailtasunak dituzten gazteen alde egindako lanagatik eta Idiazabal gaztak mundu osoan sustatzeagatik. Ondoren, erregulartasun sariak banatu ziren, gaztandegi onenarena eta artzain gaztagile onenarena. Lehen atalean, Gorka Jaiok eta Maite Torresek osatutako sozietate zibilak irabazi zuen Lastana izeneko gaztarekin. Artzain gaztagilearen atalean, Eneko Goiburu Ondarre gaztandegikoak irabazi zuen, denbora luzea darama sariak irabazten. Denboraldiko lehen Idiazabal gazta mozketa ofizialak eman zion amaiera ekitaldiari. Javi eta Gorka Tolosako ama jatetxekoek moztu zuten gazta. Bas Kulinari Zenterreko ikasle ohiak dira eta tokiko lehen gaien alde egiten dute euren plateretan. Ekitaldia amaituta gero, eguneko protagonistekin izan ginen. Ordiziako azokara etortzen zarenean, oroitzapenak etortzen zaizkizu ezinbestean. Bidean geratu diren pertsonak, egoerak, adibidez gogoan dut emigratu nuenean eta Washingtonera eraman nuen maletan gazta bat sartu nuela. Eta poliziak kendu egin zidan, debekaturik baitzegoen janaririk sartzea. Baina hori dena gainditu da. Gaur egun Washingtonen, Seattleen, Latia Pepan, Washingtonen ireki duten lokal berrian, Idiazabal gazta normaltasunez ikusten dute. Horrelako aintzatespena bultzada handia da gaztandegirako, izen komertzialerako eta salmentetarako. Oso garrantzitsua da. Ilusioa, ez? Azkenen urtea hasiera gorra juten da, ez? Gure lan hauetan, abendu urtarrila, otsaila, martxoa aige gaztaiken, eta beste hilabete parea gehitzen zaizkigu, eta bultzaratxo bat. Garai hontan zerealak gora, argindarra gora, energia gora, gauzak zailtzen nahi dinuntan, ilusio pixkat aurrea jarraitzeko. Konpromesua, ez da, azkenen, gonbita iritsi zitzaigun momentu hontan, lehendabiziko izan zen, galdera zeatik gu. Eta esan zutenen belaunaldi baten ordezkaritzan zala, eta ike genuen lanagatikan, bertako ekoizle txiki eta sukaldari gazte hauen sarea sustatzagatik, ostras, esan genuen bai noski, baina sentitu genuen eskertza eta konpromesua tamaina bereko zian. Azkenen lanen jarraituko deu, norabide hontan, eta horrek ematen dio zentzua, ez, gure lanai. Izan da bide luzea, danontzako ekoizle txiki, sukaldari gaztei, eta eskerrona noski udaleko, konbita, kofradiai, dana iri. Benetan eskertza. Bi urteko geldialdiaren ondoren, Ordiziak artzain egunarekin egin du topo berriro. Oraingoan ezerkeztu eragotzi gure artzainak protagonistak izatea, euren lan garrantzitsu eta beharrezkoa aitortzen den azokan.